Gure poltsiko atara magur mugikorrak munduarekin konektatzen gaitu etengabe. Sare soziala, mezuak, albisteak, informazioak aterak iriki segunduro. Baina pantaila horren atzean babesik gabe ut daitezkeen mehatxok eskutatzen dira. Gure datuak, gure pribatutasuna, gure segurtasuna arriskoan jarraitezke. Batzuetan konexio hori arrisku bihur daiteke. Ziberrazeztapena, irudi intimen bidezko xantaia, sextortzioa bezala ezagutzen dena, indarkeria digital mota larria dira, iskian hasten direna. Estadistikak argi erakusten dute, mehatxo hauek bereziki emakumei eragiten dietela proportzio handiagoan. Espazio digitala emakumeontzat ingurune etxai bihurtzen da askotan. Hala ere ez gaude defentsari gabe. Informatika ingeniaritzatik tresna egokiekin sare seguruagoak eta babes mekanismo aurreratuak diseinan ditzakegu. Teknologia aliatu dezakegu. Salaketa kanal automatizatuak garatzen ditugu. Edozein honetan erabili daitezkenak. Eta mezu erasokorrak iragazten dituzten algoritmoak indarkeria digitalok geldiarazteko eta erabiltzaileak babesteko. Teknologia ondo geratzen bada, erasotzaileak eskutatzeko leku ilun bat izan beharrean, gure eskuturik indartsuena izan daiteke sarea. Babes digitala posible da diseinu egokiarekin. Denon artean sare seguru bat eraiki dezakegu. Teknologia guztiontzat. Ez gaitezen bakarrik sentitu zarean. Bidea badago, eta gure esku dago.